Kaixo, ni Handeka naiz eta EITBko berriak emango ditut. Hasteko, birziklatzeko elkartea investigazio sakon bat egin du eta konturatu gara bi gauzetaz. Hondakin gehiegi daudela eta asko kontsumitzen dugula. Eta honen adibide bat erakutsiko dizuegu. Aita, klaserako liburu hau eskatu didate, baina hau gustatzen zait ere bai. Eta hauek. Eta hauek ere bai ondo daude. Hauek irakurriko ditut. Eta hauek, claro. Bueno, eta hauek, bale. Beitu aita. A ber, baina zer da, zertarako nahi dituzu hainbeste liburu? Eske guztiaz gustatzen zaizu. Venga. Utsi orain bertan liburutegian. Zergatik? Ba, ja dituzulako liburu asko etxean eta ez dituzulako gehiago behar. Pues utzi beharko ditut nik. Ez, aita eres. Bai. Aita eres. Nik, porque ya daukazu liburu asko etxean. Pero que ez ditu. Bai, dituzu, que bai. Egiten dizu. Mira, baitu, hartu hau nahi baduzu bakarrik. Baina bestean, utzi. Eske gustatzen zitzaidala. Ba, aukeratu beste bat, baina berdin zait, baina bat bakarrik. Bai, jope. Joder. Baina eske guztiak gustatzen zaizu. No, guztiak ez. Bakarrik bat. Eta bukatzen duzuan hartzen duzu beste bat. Horrela, guztiak irakurri arte. Bidea ikusi eta gero konklusio batera ailegatu gara. Jendea beharrezkoa ez den gauza asko erosten ditu, eta horrexegatik hainbeste hondakin dago munduan. Kontsumoa gutxitu!